Eguerdion. Zuen itxaropena bizkortu nahian, amaren etxera etorri zeraten guzioi ongi etorri beroa. Ongi etorria baita segura irratiaren bidez egunero gurekin ditugun fededun eta lagunak. Eriotzarekin betirako ondatzen ote da gizakia. Etorkizuni baiote du gizakiak. Galdera kezkagarriak guztiontzat. Itxaropenerako arrazoirik ez ote daukagu. Ama Birjinaren jasokundearen festa gure itxaropenaren oihu eta garrasia da. Gizakiaren azken etxea ez da hilobia. Etorkizun hobea daukagula izaki guztiok aitertzen du gure fedeak. Eta bizi berri hori bizi duela Ama Mariak. Jainkoaren agintzariak bihotzean arduraz gorde zituen berak, eta bizitza agintzari horren erara antolatu zuen. Jesusen piztuerak eta Mariaren jasokundeak, jainkoak bere hitza gordetzen dutenentzat prestatua daukan etorkizuna adierazten dute. Berri on hau ospatu nahi dugu guk gaur. Eskertu dezagun jainkoa, gureganako duen ardura Mariaren bitartez agertu zigulako. Gure otoitzaldi hau kantatuz hasiko dugu, zuti jarri eta kantatuz. Santuaren izenean. Amen. Mariaren seme eta gure salbatzaile den Jesu Kristo gure jaunaren grazia izan bedi zuekin. Eta zure espirituarekin. Senideok, Maria gu guztiok bezalaxe, Jesu Kristoren pazko misterioak salbatu du. Guk ere Mariak bezala jasoko bagenu pazko duain salbatzailea. Jo dezagun jainkoaren errukitera. Jesus jauna, gurutzeko odolaz, aitarekin adiskidetun gaituzuna, errukitera.
Jesus jauna, gurutzetik ama Maria, gure amatzat eman diguzuna, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, aitaren eskuinetik, Maria zeure ondora jasotu zuna, erruki jauna. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guzti zahaltzua, eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Eserita bestuko dugu aintza. Zutik otoitzerako.
egin dezagun otoitz. Jainko ahal guztidun beti erekoa. Zeruko ospera eraman zenuen gorputz eta harima, Maria Birgina sortzez garbia, zeure semearen ama. Egizu, goiko ondasunak bila ditzagula beti, zeruko ospean parte izan dezagun arekin. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Historian zehar, Eliza, Evangelioa zabalduz, Kristo agertarazen ari dela, esango digu, Apokalipsi liburutik hartuko dugun zatiak. María dando vida a Jesús es el gran símbolo de la Iglesia. También la Iglesia, con su proclamación evangélica, va alumbrando a Cristo a través de la historia. Escuchemos. Apocalipsis liburutik. Ireki zen jainkoaren santutegia zeruan, eta haren itun kutxa agertu zen santutegian. Seinale handia agertu zen zeruan. Emakume bat, eguzkiz jantzia, ilargia oinazpian eta hamabi izarreko koroa buruan. Haurdun zegoen eta erdibinez eta aurgintzako oinazez garrastika ari zen. Beste seinale bat ere agertu zen zeruen, eren zugegorri handi bat, zazpi buru eta hamar adar zituena, eta buruetan koroa bana. Bere izatxez, zeruko izarren erena arrastaka hartu eta lurrera jaurti zuen. Eren zugea aurra izateko zegoen emakumearen aurrean gelditu zen, jaio orduko semea irentzteko. Emakumeak semea izan zuen, herri guztiak burdinezko makilaz gobernatuko dituena, hartu zutuen semea eta jainkoaren tronura eraman zuten. Emakumeak berriz, basamortura egiz zuen ies, han leku bat prestatua zion jainkoak. Orduan, ahots handia entzun zuen zeruan esaten. Orain, etorri dira gure jainkoaren salbamena, indarra eta erregetza. Eta beraren Mesiasen agintea. Jaunak esana. Beraz zure jaun egin.
diozu agu. Zure eskuinean zutik ere horren erbina non dago. Mariaren jasokundea Jesusen berpiztearen ondorioa da. Jesusen erreinu berriko lehen fruitua. El recuerdo de María en la liturgia cristiana es estimulante. Nos refuerza la liberación histórica del hombre hasta lograr su plena salvación final, dirá San Pablo a los Corintios. San Pablo apostolua Corintiorra egindako lehenengo gutunetik. Senideo, piztu da Kristo hilen artetik, eriotzatik piztuko direnetan lehen fruitu. Izan ere, eriotza gizon baten bidez etorri zen bezala, gizon baten bidez etorri da hildakoen piztuera ere. Eta Adamekin duten elkartasunagatik gizaki guztiak hiltzen diren bezala, Kristorekin duten elkartasunagatik denak itzuliko dira bizira. Baina baikotzak bere garaian, lehenengo Kristo lehen fruitu denez, gero Kristorenak, hau berriro etortzea. Gero azkena izango da Kristo, jainkoaren kontrako nagusitza, aginte eta indar guztiak eserestu ondoren, jainko aitari erreinua emango dionean. Kristo errege izan behar baitu. Jainkoa etzai guztiak haren oinazpian ipini arte. Azkena, eserestuko den etzaia eriotza izango da. Izan ere, gauza guztiak haren menpean jarri ditu jainkoak. Jaunak esana, eserrak Mariaren eskerroneko kantua dakar evangelioak. Eskerrona, mundua eta gizakia zapaldu nahi dutenen planak jainkoak hautsi dituelako. Mariaren jasokundearen festak, gizabide okerren gainetik emango zaigun askapenaren itxaropena bizten da indartzen du. Jainkoa ezin duen alde, gure alde dagoela da berri ona. Jainkoak egin zituenak gogoratzen dizkigu Mariak gure itxaropena oinarritzeko. Adi eta erne jarri gaitezen jainkoaren eskaintza jasotzeko, zutik jarri eta aleluia abestuz. Gizakia. Denok
Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburuti. Aldi hartan, Maria jaiki eta bizi-bizi mendialdeera joan zen, Judeako herri batetara. Eta Zakaria senean sartu eta Isabeli agur egin zio. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen ordurako, jauzi egin zion aurrak Sabelean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen eta honela esan zion oiu handiz, bedenkatua zu emakumeen artean, eta bedenkatua zure sabeleko frutua. Nundik neri nere jaunaren ama nire gana etortzea. Zure agurra nire belarrietaran iritsi orduko jauzi egin dit aurrak Sabelean. Zorionekoa zu, sinetsi duzulako beteko baitu jaunak esan dizuna. Orduan Mariak esan zuen, haundi esten du nire animak jauna. Pozaren pozez daukat nere barruna, jainkoa bai da nere salbamena, ikusi bai du mirabe honeen ezedeztasuna. Doatzu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek, haundiak egin bai dizkit ahal guztidunak. Santua da haren izena, eta haren errukia gizaldiz gizaldi beldur diotenen gana. Bere besoaren indarra erabili du, buruarroak zuntzitu ditu, bota ditu bere aulkitik handizkiak eta gora jaso ditu ezerezak. Ondasunez bete ditu goze zeudenak, eta esku utxik bidali asko zutenak. Bere gain hartu du Israel bere morroia, errukia gogora zaiola. Gure gurasoei alazien itzemana, Abrahami eta ondorengoei betiko esana. Hiru hilabete inguru egon zen Maria Isabelekin, eta gero etxera joan zen. Jaunak esana, Kristau fededunok, abuztuak gaur amabosta du, Mariaren festa ospatzen ari gara. Beraz, bere zeruratzea gorputzeta harima. Jai honetan, liturgiak askotan entzundako evangelio pasartea eskaintzen digu. Pasarte atsegina entzuteko, eta aldi berean oso esanguratsua. Kontakizunaren
literaltasunetik arantzago begiratzeko kapaz baldin bagara bintzat. Bi emakume topatu berriak eta bien arteko elkarrizketa entzun dugu. Bi emakume anonimo, judutarren munduan. Bat ere garrantzirik gabeko bi andre gizarte hartan. Biak aurrudun daude, bizitza berriak dakartzate xabelean. Deigarria da, pasarte honetan kontatzen zaigunaren sinpletasuna. Urgentzia moduko igoera bat, Maria bizi-bizikoan omen zen, ala esan digu, Judeako mendira, honek Isabel agurtu, omen zuen, eta honen erantzuna. Eta bukatzeko, Mariak aldarrikatzen duen kantua. Kontatzen zaigunaren tonua pozezkoa da, eta bedinkaziozkoa. Bedinkatua zu emakumeen artean, Isabelek Mariari. Eta Mariak, haundiesten du nire animak jauna pozaren pozez daukat, nire barruna. Pozoien arrazoiak jainkoa bera gure gana datorrelako. Mariak sinetxi duelako baita ere. Zorioneko azu, sinetxi duzulako. Eta jainkoak beti betetzen dituelako bere agintzariak, bere promesak. Hala esan du bari, Mariak. Ez duelako inoiz huts egin. Eta ez duelako inoiz huts egingo. Guk uste edo nahi bezala gertatzen ez bada ere, hori beste kontu bada. Gure ametsak gundi nura dikoazen eta gure asmoak. Baina Mariak dio jainkoak ez duela sekulan huts egin eta ez duela huts egin. Eta ez duela bakarrik. Mariak esaten du txiki eta apalengan agertzen direla jainkoaren gauza hauek. Ez haundizki eta beratxengan. Mariak bere kantuan jainkoaren maitatuenak, kutxunenak zein diren ere azaltzen ditu. Xumeak bere burua importantetzat jotzen ez dutenak, biziak ematen dituen gauzak benetan estimatzen dakitenak, askoten entzundako pasartea da, baina esaldi bakoitzak gauza asko esaten du. Gu bizigaren testu inguru hontan, kultura honetan, gizarte honetan, begira, poza eta zoriona beste zerbait egin lortzen dela iruditzen zaigu. Esaten zaigu eta sinistu ere egiten dugu askotan. Zer gauza dira zoriona dakartenak? Bueno, beti edo gure gizarte honetan bintzat oso lotua dago zoriona, ba, asolarik gabe bizitzearekin, preokupazioarik gabe, ardura hondirik gabeko bizimodua, izan liteke bizi zoriontsu bat. Nolabait esateko, bizimodu leuna, problemarik gabekoa, bukaerarik gabeko oporralditan bezala, ba, olako gauzak ez da. Baina gizartean eskaintzen zaigun postklase honek bizitzak berez dakarren lastasunak estali nahiko balitu bezala dirudi. Ze bizitzak ere lastasunak hartzen ditu, zailtasunak. Eta gizarte honetan saltzen den alaitasun honek garraztasun puntxuare badakar. Bat oporaldi luzeak eginda ez alda aspertzen. Zerbait falta zaio. Ez da bakarrik lasai bizitzea bizik eta norentzat bizi naiz, zertarako bizi naiz.
Edo bizi izandakoak inolako zentzurik izan ez duela ikustean, pozaldi artifiziala erabiltzen dugu aurrera egiteko. Bueno, entreten dituta bizitzeko gauzak eskintzen zaizkigu, eta bueno, ba, bale, hemendik handik telebista, berriak, bizitzari bere gaz puntua ematea harren ez da. Baina hori bera bukatzen dere, hori ere bera bukatzen baita. Gelditzen zaigu olako mingotx gustu puntu bat. Hau da dena. Dena hortanako? Maria eta Isabelen poza aldiz ez da horrelakoa. Bihotz garbiaren poroz freskoa da. Bizitzak dituen gazikozo eta zaitasunek ondoa jota gelditu ez direnen poza, alaitasuna. Eta badakite gauza guztiak, onak eta ez ainonak, badutela bere lekua, leku misteriotsua gainera, Jaikoaren nahian. Ona eta txarra, erresa eta zaila. Eta badakite nori esker bizitzen ari diren garai berria bere bizitza. Eta etorkizuna zein izango den ez jakinek ere, ez baitakite nola izango den datorkiena. Pozez eta itxaropenez irakiek daude datorkienari. Eta ez da alaitasun inozente bat. Ez. Badakite bizitzaren berri. Gaurko festa honek argi utzi nahi digu, gure bizipoza lotuta dagoela bizitza arruntari, ez oporraldiei bakarrik, ez bizitza erosoari, baizik eta bizimodu arruntari, eta bizikide ditugu pertsonei. Bizitzea egokitu zaizkigun zaitasunen erdian, ze poza horrek ez du zaitasunak entzen. Ez ditu estaltzen, ez ditu disimulatzen, ez. Guztia biltzen du. Eta Jainkoa, gauza guztien erdian, gutariko bakoitzaren gandik urbil dagoela. Eta honek, guztia begirada itxaropentsuz ikustera eramaten gaituela. Eta ordua jakiten dugu norentzat bizi garen. Jainkoarentzat. Eta Jainkoak esaten digu bizi besteentzat ere. Eta poz sakon hori ez dago hainbeste lotuta gure asmoak betetzeari, ze bizitzan dero dakigu gure asmoa handienak seguruen ez dira beteko pentsatu bezala. Edo gure ametxe lorpenei, ze gure ametsa hundienak ere, seguruena ez ditugula lortuko guk pentsatzen ditugu bezala. Baizik eta Jainkoak inoiz guk asmatu baino hurbilago, susmatu baino hurbilago eta barruago, dagoen konfiantzari lotuta dago pozori. Ez gaude bakarrik mundu honetan. Ez gaude bakarrik. Eta hori, esaten du Mariak, eta guri esaten zaigu, txikiek eta apalek dakite modu berezian. Judea mendiko bi emakume haiek bezala. Mariaren festa honek fedearen begiradapean jartzen gaitu. Hau ez da borondate hutsa. Hau da konfiantza. Jainkoarengan jartzen da konfiantza. Agian, gure fedea ez da insendoa, aitortu beharra daukagu. Baina, geure konfiantza ere indartu dezakegu, sendotu dezakegu. Nola? Beste fededunei begira, jarrita. Ze gure inguruan ere badaude, gu baino fede sendoago dutenak.
fede sanduago dutenak ez dira edozer gauzatan sinisten dutenak, ez. Baizik eta zertasunen erdian, konfiantza sendoagoa dutenak. Eta jainkoa hurbilago bizi dutenak. Eta horiek dira gure fedearentzeko laguntza. Horregatik ospatzen dugu gaurko jai hau, Mariaren eguna. Maria ez da dena konponduta bizi izan zuen emakumea, ez. Konfiantzaz bizi izan zuen emakumea. Jakin zuelako norengan jarri konfiantza hori. Eta Isabelek bedeinkatu egiten du horregatik. Beraz, zorionak fededunei, zuei, txikia bada ere horrek bizitza guztia aldatu egiten duelako. Maria dugu gaur eta beti laguntzaile bikaina bizitzako ibilbide honetan. Zutiturik egin dezagun gure fedea aitortza. Sinisten alduzue jainko aita ahalguztiduna zeru lurren egilea? Sinesten du, jauna. Sinisten alduzue haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Maria Virginiagandik jaioa, oinazetan hila eta obiratua, hilen artetik piztua eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena. Sinisten alduzue Espiritu Santua, Eliza Santu eta Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, hilen piztuera eta betiko bizitza. Aitak gorde gaitzala aitortu dugun fede honetan betiko bizitzarako. Amen. Poz eta alaitasunezko egun argitsu honetan egin diezaiogun otoitz zeruko aitari erromesdoan Elizaren alde eta mundu osoaren alde. Entzun jauna Eliza erromesaren alde. Jainkoaren doai ez beterik, Paskoaren argazki eder izan dadin gizartean. Ezka dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Justizia eta bakearen aldeko lana ari diren dutenen alde. Pobrei berri ona eraman dezaieten, inoiz adorea galdu gabe. Ezka dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure elkarte eta familietan hil direnen alde. Jesusen Paskoaren argian goza dezaten betiko Mariaren ondoan. Ezka dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria.
gerran ari direneen herrien alde. Gozea eta behar gorria bizi duten herrien alde. Gaurko ospaketa hau, bake eta zuzentasunerako deai, dei eta doain gerta dakien. Eska dezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Entzun kaun ona, zure Elizaren eskariok. Lagun iezaiozu, gizadiari, bere aintzazko helmugara iristen. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Senideok, egin dezagun otoiz guztio batean, Eliza osoaren opari hau jainkoari eskaintzerakoan. Igo bedizugana jauna, jaieraz egiten ari garen eskaintza, eta Maria Virginia guztiz doatsua zeruetara jasoaren otoitzari esker, egizu gure bihotzak, goi maitasunaren garrez suturik, jodezala etengabe zugana. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jauna eskerrak jaungoiko gure jaunari, egokita eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea,
jauna, aita guzti santu, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gaur, Maria Virginia jainkoaren ama, zerura jasoa izan baita. Egun batean aintzaz betea izango den zure elizaren hasiera eta irudia da. Bere itxaropen sendo eta poziturri du hura, oraindik bidean erromez doan zure herriak. Izan ere, ez duzu utzi ilubian usteltzen zure semea, bizi ororen sortzailea, miragarriro sortu zuen ama. Horregatik aingeru taldeekin batean goresten zaitugu, pozbeterik kantatzen dugula. Santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardu hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak, salduztutenean eta berego gozgurutzera zikoala, ogia hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isurik edoena. Egizue hau nire oroigarri. Semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkitzugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure eta santuarekin, Fernando gure gotzainarekin, eta eliza egiten dugun izonemakume guztiekin batean.
Era berean, izango goan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak. Eta hildako guztiak ere. Harritzatzu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Birgina doatzuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean goretz zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztieta. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zarena, santu izaber izure izena, etor ben izure reinua, egin ben izure naia, zeruak bezala gurrean ere, emaiguzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea duzu erregetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostolue, bakea uzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatue. Eta zure naia den bezala, emaiozu elizari, emaiguzu guri, bakea, eman batasuna. Errege bizi baizara, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren bakea beti zuekin, eta zure espirituarekin. Emaiozue bakea elkarri. Jaungoikoaren bildotxa, zuketzen duzu munduko pekatua. Erruki jauna. Jaungoikoaren bildotxa, zuketzen duzu munduko pekatua. Erruki goikoaren bildotxa, zuken zen duzu mondoko pekatua. Emai duzu bakea. Ona hemen, gangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatuak entzen duena.
zoriontsuak jaunaren maiontara deituak. Gure jainkoa bedeinkatu bazu, kanta dezagun. Jauna, gure jainkoa bedeinkatu bazu, zeno lurren egile bedeinkatu bazu, guztien salbataile bedeinkatu bazu. Amen.
Sakramentu salbagarria hartu dugu kauna. Egizu, Maria Birkina doatxua zeruetara kasoaren otoitzari esker, biztueraren aintzara iritz gaitezela. Jesu Kristo gure kaunaren bitartez. Amen. Jaikoaren agintzaria lurrean eroritako hazia bezala gorde behar da. Orean sartu den legami eta orantza bezala. Bihotzean gorde, jainkoaren agintzariak onartu, jainkoarekin hartu emanean jarri. Horrela, antzaldatzen gera eta jainkoaren agintzarien neurriko egiten. Bere betetasunera iritsi arte. Ekin bideari eta eutsi itxaropenera. Nahi duzuen arte. Agur. Kauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedenka zaitzatela jainkoa alguztidunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak.